otorduen artean ere, baina gai beraz mintzatzen ziren. Beti baitzeuden familiako gutxienez bikide etxean. Izan ere, inore zuen etxean bakarrik geratu nahi, eta ez egoen etxe bizitza inortxore gabe usterik. Gainera, lehenbiziko egunean neskameak beloiniko jarrita erregutu zion amari. Ez egoen argi zenbateraino zuen gertatukabaren berri, berehala kaleratzeko. Handik, ordu laurdenera agurtzerakoan, malko artean eskertu zuen kaleratu izana, mesederik handiena ekin baliote bezala, eta inor alakorik ez eskatu arren. Inori txintik erziola kontatuko iz eman zuen. Aurrerantzean, arreba sukaldean ere aritu beharra izan zuen, amak laguntuta. Dena dela, erzelan handia, ia bat erez baitxuten jaten. Gregorrek sarri entxuten zituen jateko esaten elkarri eta erantzun bakarra egoten zen. Eskerrik asko nahikoa dut, edo antzekoren bat. Edan ere esen askorik egiten. Garagardoan izuen galdetzen zion maiz arrebak aitari. Haren bila joateko esperantzan eta aita mutu geratzean esaten zion. Zarantzan egonez edin, atezaina ere bidal zezakeilaren bila, baina orduak aitak ez sendo bat esan da amaitzen zuen, eta esen kontua gehiago aipatzen. Aitak lehenbiziko egunean egoera ekonomikoa eta aurre ikuspenak aurkeztu zizkien ama arrebei. Aldian behin mahaitik altxatu. Eta 5 urte lehenago ondoa joateko bere negoziotik salbatutako diru kutxa txikitik ateratzen zuen ordeinagiri edo liburuzkaren bat. Sarraia bihurria ireki eta bila zebilena hartu ondoren, berriro nola izten zuen entzuten zen. Aitaren azalpen haiek izan ziren. Ein batean, Gregor gabitu zegoenetik entzuntako lehen albiste pozgarriak. Aitari negozio hartatik fisik eta ez itzaiola geratu usten zuen. Aitan ezion behintxan bestelakorik esan, eta Gregorrek ere erzion hartaz galde egin.